Arretxek eta Beginok ez dute amore eman. Bengoetxe eta Beroitzek bolada onari eutxine diote. Laurek ere ordea badute bere onena emateko arrazoi erantsia. Alboko esklerosia amiotrofikoa duten gaixoei laguntzeko izango da Zarauzko ostiraleko jaialdia. Gaixotasun hori daukean jenderi laguntzeko, berezi izaten da beti, eta espero dut jende asko etortzea eta jende gozatzea eta guk bai gozatzea. Partidura joaterik ez eta lagundu nahi dutenentzat 0 lerroa ere izango da 10 euroren truke. Helburu ordea Zarauzko pilotaleko ostiralean betetzea izango da. Guretzako oso importantea da, aldan jende gehiena ekartzea, hor ateratzeko etekinak. Aitzakiarik gabeko aukeraketa izan da. Saskien aurkitutakoarekin konforme gelditu dira pilotariak.